Eroskik irabaziak lortu ditu 2017 urtean eta talde osoan lortu ditu ez bakarrik kooperatibaren negozio tradizionalean aurrek urtean gertatu zen bezala. 33,2 milioi euroko mozkinak ekarri dizkio 5.500 milioi euroko fakturazioak. Aurrek urteko emaitzak 56 milioi euro hobetu ditu. Bai, Euskal Kooperatiba handienak lau urteko azkundea osatu du eta jakina, kontsumoren gorakadak asko lagundu du emaitzak txukuntzen. Hobekuntza horrek ahalbidetu dio zorraren zati handi bat pagatzea, 143 milioi euro 2014-2017. Hitz lurrin dendak eta hainbat supermerkatu saltzeak ere azaltzen dute kopuru hori. Eta orain zer, nola dago Eroskiren geroa mehatxatu duen zorraren zama hori? 1.500 milioi eurotik gora zor ditu oraindik eta haiek nola pagatuko dituen adostu behar du bankuekin 2019ko uztaila baino lehen. Hasi dira negoziazioak eta guztien markaide presidenteak aurreratu 2024. Urtera arte 300 milioi euroko ordainketa proposatuko diola bankari. Eroskik dio aurten ere hazi egingo dela eta irabaziak handituko dituela, 1,3 inguru hain zuzen ere, eta gihar nahikoa duela zorra ordaintzeko desinbertsio gehiago egin gabe. Ikusteko dago bankuak iritzi berekoak ote diren, ala nahiago ote duten Eroskik saltzen jarraitzea. Markaidek ez du nahi enpresaren neurria gehiago txikitzea.